Gabon pilotazale, Gabon Zaldibartik, astero legez, egunero legez, ostegunero legez, gaur ere itzordua Olazarre txapeldiketarekin Zaldibarren beste jardunaldi bat, dagoeneko txapelketa, 36. ekitaldia aurrera doa eta apurka pilotari gazte honenak Olazar pilotalekutik pasatzen ari dira eta guk gertutik ari gara jarraitzen eurek eman dezaketen guztia gaur kanpoan badakizue hotza egiten du, udazkena iritsi da eta ez dago aitzakia hoberik barrura epelera etorri eta pilotaz gozatzeko eta horretarako Zaldibarrek biak eskaintzen ditu. Armailaren epeltasuna eta goi mailako ikuskizuna. Enrique, Gabon! Gabon! Bueno, gaurkoan ere 6 pelotari on eta ohikoa den legez, Kaiolan zein Binaka bi partida on ikusteko aukera, eskainiko dugu. Bai, nik uste dut, bi partidu normal jokatzen badabe, bi partidu onak ikusteko morun gauzela. Lehenengo partiduen mutil gazte bi, 17-18 urte, bitxe da biz ondo, eta zileik izan favorito garbik ez dago. Osea, urteleke partidu politek. Bueno, hortxe, bi gazte hariko dira jaialdeari hasiera emateko, biak Oier, bate Ibar luzea, bestea Zabaleta, eta ikusiko dugu zer eskaintzen duten, eta ondoren etorriko da Binakakoa, eta gu, gaur hemen gertatzen den guztia kontatzeko gertu gaude, asteragoaz. Osondo. Bueno, hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak azken aginduak jasoaz, epaiek, paseioa agindu aurretik eta zuk aipatzen zenigun Enrique bi gazte dira, oso ondo ari diren bi pilotari, bai Oier Zabaleta eta baita Oier Ibar luzea ere, zer eratako pilotariak dira? Bizek nipen dut, joko eskubizek politek eta joko ezako nuke normala egiten da bela. Bize da, pelotan ondo jokatzen, eskubizek. Beraz, pronostiko argi-argirik ez daukazu? Ez, Ibar luzea, bai ez dakit. Ez dut ikusi besti batzenengo hilitan ez dut ikusi jokatzen da ezinik izan. Bueno, hortxe, dagoeneko txapa zerura, urdin erakutsi du txapak, Leon Castilloak, beraz lehen sakea Ibar luzeari dagokio eta hortxe ikusten dugu urretxuar gaztea, pilota aukerak eta egiten, pilotak eskuan hartu eta bere gustokoa apartatzen une honetan Oier Ibar luzea eta bien bitartean, irudietan ikusi berri duzue, Oier Zabaleta azken agindua jaso, gerrikoa bere gustora kokatu, ultraoska bat hartu eta neurketari heltzeko gertu. Bueno, ikusten dugu, Ibar luzea pelota aukeratzen, Enrique, adin hauetan pilota aukeratzerako orduan eta asmatzen aldute, gazteek edo? Bueno, generalin gehitxua dalapen danabenak etaten dugu bizitzeu. Inoz txake komen izeten ze bizitzeu azta eurepek gehiak galtzen dabe eta eure joten dabe nien min gehiak egiten dabe. Baina gero eure mototzen nien defenditzen jakin nien eta generalin holan izeten da. Behin edo behin entzuna diot Daniel Elezkan hori, ni material aukeraketara joaten naiz eta egia izor ez dakit zer aukeratu behar dudan. Bueno, hori ez da. Hori ez da erreza jakiki eta sarritzen kontradezu aukeratzen daen pelotiaz gero jokatu. Noberak eta eskatu pelota batzuk eta gero kontradezu naso bete bile. Bueno, jaialdia astera doa, Olazar txapelketako beste jardunaldi bat astera doa, hortxe da, Oier Ibar luzea, sakia egiteko gertu eskerrez, pilota luze jarri du, Zabaletaren errestua ona, botera jarriko da Ibar luzea, bigarren kuadroan, Zabalera egin du, igerri egin dio Zabaletak, zain zegoen Zabalean, orain txokoan luze Ibar luzeak, aire sartu da Zabaleta, bipareta Ibar luzeak, txokoan preso zegoen Zabaleta eta abiatu denerako, berandu zen, iritsi da, baina ezin jaso bat eta huts Ibar luzea horretik. Bai, eukeri harrapu da nien Ibar luzeak eskerra sormabize joteko eta horrek efektu hartzen duganera, eta Zabaleta eskerrek aldien, tantu seguru izin da, askoa arriz gehu hariko. Horren da, izi harrapu dugu, hankak oso onoak. Bai, bizi hor. Ikusi da, baina, hor preso hartzen dugu barruen, normal bizek nahiz da arriz gehu ez,
nahikoa izan da. Tanto. Bueno, hortxe da, Ibar Luzea, sakia egiteko gertu zazpigarren kuadroan, abaia hartu, pilotari botea eman arazi, eta hortxe behebetik luze jokatu du, eskerrez jaso errestoan ondo Zabaleta botera jarriko da Ibar Luzea, bipareta indarrean, Zabaletik moztu, zirrizta bikaina Zabaletak, orain aukera, txokoan luze jokatu du, ondo defentsan Ibar Luzea, boleaz Zabaleta, txokoan behartuz, eraman Ibar Luzeak, tantu benetan politari gara ikusten, Zabaleta indarrean Zabalera, Ibar Luzearen eskuinaren bila, eskerrez jokatzen alegin du orain Zabaleta, hor ez da ondo jarri, hankak mugitu egin zaizkio eta txapapera. Geldi onda, hanka gelditzen jarri da, eta apurua pelotiek berak gudan leku estotzan nien urtean, gero inezin bunak. Bueno, tantu hauna izan da, berez, gero bukaera txarra, baina biek alabiak ondo jokatu dute, Bukaera fallu, Bai, horre, estraño txiki bat egin dio pilotak, edo behintzat ez da ondo jarri Zabaleta, eta gero horrek eragin dio, pilota txarto jotzea, eta... Sarren hain jego, hanka gelditzen jarri jokoteko, hanka gelditzen pelotik apur bat estraño biken badau. Hor zer egon behar da pilotaria, hankaputetan adio behar da. Txoa junde poizu bat inaurre dut izaten da onena. Hortako jokun ondo da, eta zazo xalego pelota da eta danak. Beste tantu bat jokoan hirugarrena, txokoan deja da Ibar Luzeak, eskerrez eraman Zabaletak, orain bolea sartu beharko da, irrizte egin du eta boleaz jartzerako orduan, ezin, dagoeneko ia lurrean zegoelako, 3 eta huts. Baite bolea behartzeko ez dutza altura larrei hartu pelotiek. Apur bat makurtu eginda. Bai, makurtu egin eta eranketatik behaio. Bueno, 3 eta huts, Ibar Luzea aurretik, Oier Ibar Luzea aurretik, Urretxoar gaztea, 2006ko 17 urte bete zarragoa da. Oier Zabaleta, baina biak ala biak oso gazteak, hor da, sakia egiteko gertu, Oier Ibar Luzea. Luze sakea da, eskua sartzeko aukerarik ere ez dio eman Zabaletari, sake bikaina 4 eta huts. Bai, sake justu den bastartu bitza, berak jotoko zazo-zazoin hormadaile da eta txartu du jotoko. Aurreatu balitze, zozer. Atzeratute bere ikausikoa jotoko, poizu bat aurreain balau igual erungoan, baina egon da moruen. Bai, sakea ona izan da eta hor erabaki azterako orduan, zain geratzea erabaki du eta ezin eskua sartu ere egin. Oier Ibar Luzea, beste sake baten bila, hor da, eskarrez hau ere luze, beste tantu bat sakez, hau eramateko moduko izan zitekeen, hau bai. Hori eramateko moduko izan da, bai errez itxitza, ez da, ze pasoa egon. Bueno, 5 eta huts, Enrique atzo berri zen egon zinen eta 16 eta 2 aurreratu zen Esposito eta gero egiurenek irabazi zuen, beraz hemen 5 eta hutsekoarekin ez gara larrituko. Ez gara larrituko, hori bino defentzen dizu ikusi genduzen hambe. Bueno, 5 eta huts, hortxe Zabaleta aginduak hartuaz, jasoaz. Sakez bi egin dio Ibar Luzeak, aginduak hartuz eta hortxe, dagoeneko entzun beharrekoak entzun ditu, jaiki da eta sakerako Ibar Luzea eskerra da. Eskerren kontra beti da zailagoa jokatzea. Bai, generalin saki eskerreko orman bestau normal urtetan da sakau gehiago eskumetiz egiten da. Eskerra berape orman efektu horreru gertzen dute tantu asko egiten da. Hor da, Oier Ibar Luzea, sakea egiteko gertu, eskerrez errestoan Zabaleta, altuera emanez ondo orain, bolea sartuko da, ez du behar den moduan gozatu Ibar Luzeak, aukera erasora pasatzeko Zabaletak, ondo Ibar Luzea, eskerrez orain boleaz, esker gantxoz ezin, bihurritu kasu honetan Zabaletak boti bolea orain indarrean, eskerrez Ibar Luzeak eraman, aurrera egin du, asko arriskatu zor Zabaletak, ez du erabaki ona hartu lehenengo aurrera egiteko, lehenengo zain egoteko erabaki hartu du, gero aurrera egin du eta azkenean... Aurrera egin du, berandu, pelotik ize boti hitza aire sartu ordu, eta horretara zaila da tantu. Oso behartuta sartu da, bipareta efektuarek egiten ahal egin du da, oso jokaldi zaila. Poizu bat imalau hobetuk du asko. Eta azkenerako 6 eta huts, Ibar Luzeak beste tanto bat egin du. Hor da ba, beste sake bat egiteko gertu Urretxoarra. Erabaki okerrak hartzen momentuz Zabaleta. Bai. Pino bez hartitu ganera erabaki okerrak. Errestoan ondo Zabaleta, esker gantxo Ibar Luzeak, Zabalean zain Zabaleta, bildu, eskuina sartuko da orain Ibar Luzeak, txokoan luze, Zabaletaren aukera eskerrez txokoan,
Eskerrezera berean efektuarekin Ibarluzea, altuera emanez orain bere buruari denpora emanez Zabaleta, bolea orain Zabaleta indarrean, sotamanoz Ibarluzea, eskerrez Zabaleta, bipareta egiten ahalegindu da horri Ibarluzea, botera hirugarren kuadrotik, oso jokaldi zaila zen hori, eta azkenerako gorri lehen tantoa Zabaletarentzat 1-6. Ondo jotan da, preso hartutuko du ingun Zabaleta eta ondo jotan da. Gitxitxoa arrizketu joa lukoa txoatik eta buena itxera joen tanto zan. Gitxu arrizketu eta gero hormara lleguz. Kantxaren erdian zegoen, bipareta egiten ahalegindu da, eta lurrera joan zaio pilota. Eukerako itxiotza Zabaletak, kontoien erdizen da bera eskerrik aldin. Hor da ba, Oiartzuarra sakia egiteko gertu. Ez da sake hona izan, errestoan ondo Ibarluzea, orain boleaz Zabaleta, laugarren kuadroan eskerrez Ibarluzea indarrean, Zabaletak txokoan deja da, efektuarekin, iritsi eginda Ibarluzea errezantzean, orain botera jarri beharko da, oso behartuta Zabaletaren aukera, boleaz txokoan luze, eskerrez jaso Ibarluzeak, Zabaletak gaizto, ezin eraman, orain bai ondo jokatutakoa izan da txokoan zegoen zain Ibarluzea, eta naita bolea Zabalera bota dio, abiatu da bai Ibarluzea, baina ez da iritsi 2-6. Oso tanto noingun Zabaletak, ondo jokatute eta azkenien amaitu ondo inde. Bueno, eta bere ala Saskira, ez da gustora, pilota zerbaiten bila ari da, eta orain ere aldatu egin du, eta... Ibarluzea zulurapen ezin da bolei eskumia zokotzala eta apur bate berandu arranko da. Hortxe. Balan guztiko ikustu nibili da. Bai, hortxe, horre iritsi egin da, baina ezin bildu. Sakerako Zabaleta oso motzegia, oparitxoa, horre motz jokatu du indarrean, baina ez du hirugarren kuadroa pasatu, horren bestez, falta 7-2. Erregalu endize, opari endize, buruz ezaki holan falta ikia. Bueno, arriskoak ere hartu egin behar dira, gero saketik espada bigarren pilotakadan aukerak izateko, baina arriskoak hartzea gauza da eta beste bat kale egitea. Bono, 7-2, berrido ere, sakerako Oier Ibarluzea. Hor da, Urretxo Argaztea. Hau sakea da, ondo errestoan Zabaleta, Ibarluzearentzat aukera txokoan goxo utzi du, baina igerri egin dio Zabaletak, baina gero Zabaleratzen alde egin du da Zabaleta, igerri egin dio Ibarluzeak eta buruz gain pasadu ezin, jaso Zabaletak 8-2. Ez da erabaki onak hartzen ari Zabaleta edo bentsat igertzen ari da Ibarluzea. Zabaleta bere maili moten da bilenik. Bere mailatik behera ikusten duzu? Bai, bere mailatik behera eta eskumiaz velozidade handik emoten ez dut ikusten da ez da trapu asko edo bilurre edo zepa ez dagoen. Horra izan du aukeraz, erraz iritsi da, txokoan Ibarluzak egin duen dejadara, baina gero Zabaleratzen alde egin du denean, Ibarluzak igerri egin dio eta gero buruz gain. Buruz gain pasau. Bai, 8-2. Oier Ibarluzea irabazten. Bueno, hortxe. Errestoan dagoen Zabaletak pilota Ibarluzeari eman eta hau sake egiteko gertu. Hor da bai hartu, lurrera begiratu eta sake egiteko gertu. Sakea da, eskerrez ondo Zabaleta, nahi duen egiteko aukera Ibarluzea txokoan dejada. Bigarren pilotak edan aukera izan du, baina txokoan hilda utzi du, dejada askarra izan da, ez da iritsi Zabaleta 9-2. Bai, jebesti pentsatu Zabalea jobitzala, apur bat Zabaleruzkun behin jaineketan da zuluen efektuaz eitzanien dejadi, ezin aleu. Bai, dejada askarra izan da eta... Zuzen jute nahiko bierlugu goten da, eta apur bat dude euskero bidien batera jun, bestera juen, eta Zabaleruzkun da, eta gero Zuleruzkuteko atzero. Horren bida, leku batera bestera, baina askar joan, ez da? Bai, askar joan. Hor da Ibarluzea, 9-2 irabazten momentu zeroso, errestoan, eramateko modukoa, ezin jaso, Zabaletak 10-2. Bueno, hirugarren sakia oker espanago, Ibarluzeak Zabaletari egin diona, sartu diona, eta horren bestez, 10-2, 8 tantuko errenta, bi pilotariak atxeden hartzera. Bueno, Ibarluzea bere mailan eta Zabaleta bere mailatik bera. Bai, Zabaleta ez dut ikusten bere mailan. Ez da, ze motibo haitik ero zer, bai,
Oraindik denbora baduka reakzionatzeko, baina... Bai, oino, buruz-buruzko partidun ez da... Iul eskutik, oin bere taku galdatzen nabile hori seinale txarra da. Partidua zitxe gero taku galdatzen nabilenak seinali minatzen nabena. Bai. Kaso pikatute izango du eskua eta... Taku ipini txarto, pikatutuk larra ipini join kendu, Deseroso, azken finean, deseroso. Seinali deseroso da bilena. Bueno, Armaiara begiratu dugu eta ilustre bat ikusi dugu, beste askotan egon dena, Jose Luis Mendibar Armaian ikusten du hortxe, zutik. Zaldibarko entrenatzaile, bikaina, pilota zale amorratu hau ere. Bai, hemen daudenien sarri etortzen da. Sarri etortzen da, ez. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu Ibarluzea, luze jokatu du, eskerrez eraman, Ibarluzea txokoan utzi du, iritsi ingo da Zabaleta, luze txokoan, jaso Ibarluzeak, orain bolea zindarrean Zabaletak, jaso Ibarluzeak, esker gantxoa, eskutatu egin du oraingoan Zabaletak sekulako abiadura eman dio eta naiz eta Ibarluzea abiatu den, ezin ezer egin, 3 eta 10. Bai, esker gantxo darra jodo egin dena, eta da ondo amaitu tantu da. Barruan zeukan guztiarekin eman dio, eta pikain gurutzatu du, Horre 3. kuadroan, esker gantxo indarrean, eta gainera ondo neurtua, ondo gurutzatua, perfektua. Goiti bera Zabalera oso ondo. Tantua. Ez dezake bat, Zabaletak, ez du orengoan ere esker paretetik gertu jarri, orain bolea sartuko da indarrean, Ibarluzea botera 4. kuadroan, pilota atzeratu guran, esker gantxo ez du gurutzatu Zabaletak eta orain lanak defentsan moldatu beharko da eta ezin, 3. kuadroan sartu egin zaio esker paretean eta esker ezin jaso, 11 eta 3. Ibarluzea asko zuzena jogatzen da bil. Bestiek hanka sartu gehiago egiten da bil askoa. Ez du zulorik aurkitzen, ez du gurutzatzen pilota eta bai nahi eta ezin. Hortxe, Jose Luis Mendibar. Bai. Tertulian ari da. Ono. Lehenko esker gantxu, ikusti guztu bat, zegoelan, bat joten da benak urrunguen 3-4 10 beholeik ez. Badakila erakusten du horrek, ez da? Badakila. Hori da. 11 eta 3 momentuz Ibarluzea irabazten. Urretxu arralan erdietan eta sakea egiteko gertu 11 eta 3. Hor da Ibarluzea, sakea berriz sakatzen ari da Ibarluzea, ondo errestuan orain Zabaleta. 2. kuadroan txokoan utzi du, oso arroa, bipareta indarrean Zabaletak iritsi egin da Ibarluzea, indarrean berriz ere Zabaleta, bote lasterrean Ibarluzea, nahi duen egiteko aukera Zabaletak, oraingoan bai, moztu indarra hundiarekin abiatu da Ibarluzea, baina ezin jaso, 4 eta 11. Bai, oinguen ondo motza, ondo moztu zulora eta Ibarluzea etorre da, peloti bizkorre etorre da eta ezin erun. Bai, horre oso dejada arroa egin du hasieran Ibarluzeak horrek aukera eman dio Zabaletai dominatzera pasatzeko eta azkenerako eskuinez, 2. kuadroan nahi zuen egiteko aukera zuen. Indarra baliatuz txokoan luze moztu du eta 4. tantuak gorri. 4 eta 11. Lauterri barru nolako aukera bat emonezkero eize tantu galdu da. Hor da errestoan Ibarluzea botera jarriko da Zabaleta, Ibarluzeak aurrera egin du aire sartzeko, bote lasterrean, entregatu egin du Zabaletak, nahi duen egiteko aukera Ibarluzeak eskuinez sartu da, berriz ere nahiko aldrebez defentsa lanean Ibarluzea, eta azkenean bipareta egiten alde egin du da kantxaren erdialdetik Ibarluzea, honek ere ez du asmatu, 5 eta 11, tantu aldrebez Iñaki, Enrika. Bai, oso aldrebez eta Zabaleta behitu aldrebez gaila batzuk eta Ibarluzea azkenien. Buena injetanto itxeko mun ondana, berak galdu. Biak nahaztu dira, azkenera. Biak nahaztu dira eta tantoak gorri. Bueno, zeitantura gerturatu da Zabaleta, 5 eta 11. Partida aldatzen ari aldela uste duzu, edo oraindik ez? Oraindik ez da asko ikusten. Itu detaile batzuk aldatu lehikile esateko moduko, baina ez dut ikusten bere mailan gaur Zabaleta. Hor da errestuan Ibarluzea, aire sartuko da Zabaleta, entregatu egin du, dominatzera pasatzeko aukera Ibarluzeak, orain esker txokoan utzi du, entregatu egin du negere pipareta Zabaletak, iritsi egingo da Ibarluzea atzeratu, nahiko alan Zabaletak eskerre Zabaleratu, sotamanoz Ibarluzeak, boleaz orain Zabaleta, trabapur bat egin dio geldik eratu da, eta zailo asko gustatu Ibarluzeari, baina azkenean tanto korri 6 eta 11. Bueno, Zabaleta pesein, bioan jota geldi onda. Estan dana da, pelota ez jotak aldetako astik espadeko, besti buelti inbidau. Ez da pentsau bihar zuzen jun bidaren pelotara.
atzaratxoatik buelti jeko modun da. Ikusi dugu ez, nola bildu duen Zabaletik Ibar Luzeak, gero bolea sartu da hirugarren kuadroan Zabaleta eta... Kentzeko aztip ez dut zan, nahiko geldi onda. Bai, ez, horre buelta ematea drebeskeria izango litzateke. Neu pestot ikusten ondo hor buelta ematea. 6-11. Bai, apur bat, bueno, apur bat gogo getxu hobetotxoa jogatutxu data bat egin duen Zabaletak. Horda eskerrez Ibar Luzea... Zabaletak indarrean jokatu gura du Ibar Luzea potera jarriko da, baina ezin asmatu 7-11. Apur bat aldrebestu egin da Ibar Luzea azketan togetan, Bai, apur bat, bai, besti emon begitxo egiten azera eta oin bestotza pelotazu onako, ez da bape zabaldu eta frontein erdi-erdizen itzitza, bai, atropila egin jau. Abiadura ematen dio. Bai, abiadura mototzat, abiadura monezkero txarra da kontra ezuntako. Estabil norabide zuzena moten, baina abiadura bai, eta horri eskerrak lautantura gerturatu da. Partida urdin hasi da, urdin dago oraindik ere, baina atera kontuak 6-8 aurreratu da Ibar Luzea. Gero 10-2 ere bai, eta orain 7-11 lautantura gerturatu da Zabaleta. Atzo berrezen beste abiadura ez pelotik. Atzo berrezko tensinu handize eta gero abiadura handize. Asko zegoen jokoan da. Finalerako txartela, promozio mailako finalerako txartela, eta azkenean Julen Egigurenek lortu zuen, Esposito 22 eta 21 mendan hartu ostean. Hor da Zabaleta. Ezkerren Ibar Luzea, Zabaleta nahi duen egiteko aukera, txokoan luze jokatu du, ezker gantxoa Ibar Luzeak, jaso egin du Zabaletak, baina entregatu, dejada, erra, eskuinez, Ibar Luzeak txokora abiatutakoa zen dagoeneko Zabaleta, eta engainatu egin du 12-7. Bai, ondo engainatu, eta gero gitxi arriesgatu tanto. Bai, zuzen jokatutako tanto izan da. Zabaleta, zuluru taineketan gunda. Bai, horre eraman egin du nahiko behartuta eta txokora joan da. Eta Zabalean, goixo, utzi du Ibar Luzeak. Biki ikenia gunda. 12-7, bostatuko errenta. Hor da, Ibar Luzearen zakea eskuinez, gozakaitz, eskuinez, orain ere, eramateko modukoa. Ez du jaso, 13-7. Paritxoa. Bai, eskuinez eramateko modukoak badaki horrek ikututa etortzen direla, baina... Eskue guztua sartu ero bilurra eskun. Bai. Bueno... Ero bilurra sartzen da den tipu hartzako, bintzat. Hor da, sakerako Ibar Luzea. Zeitantuko errenta dauka. Ezkerrez, hobeto, errestoan Zabaleta, ezker gantxoa Ibar Luzeak, Zabaletak entregatu egin du. Ibar Luzeak nahi duena egiteko kere, eskuinez txokora, ondo Zabaleta defentsan, gainera Ibar Luzea behartu, honek altuera eman, eta Zabaleta atzerutzera mandu, ezkerrez Zabaleta ondo, Zabaletik orain, Ibar Luzea bildu, bolea sartuko da, entregatu egin du, txarto jotako izan delako, deja de Ibar Luzeak eta bere burua lurra bota behar izan du iristeko, ezkerrez buena egitearekin nahikoa zuen Zabaletak eta hori egin du 8-13. Oinguen behitu Zabaletak utzbia. Boleaz txarto jotakoak, baina tanto erdi mandio, baina txarto jotakoa izan da, hor txikusi dugu, Oso justua iritsi da gero Ibar Luzea eta gero baina tanto egin zuen, baina boleak ada ez da ona izan. Bueno. Lehenengo pelota jodau beden denporatik kanpo eroa toketan dan ordu, destimpo esaten dan ero besta behutz. Pero esango da ez da bilela guztu. Ez da bileroso momentuz. Bueno, 8-13 oraindik ere partidan sartu da dago, hori bai? Hori bai. Ez da sakatzen ari, batere sakatzen ari, Zabaleta. Eskuinez, efektuarekin deja da, eskerrez pilota atzeratu Ibar Luzeak, botela azterra sartu da Zabaleta, jaso ez, da gainera eskuan min hartu, 14-8, aldrebez oraingoan ere Zabaleta. Bai. Saketik hasita, oraingoan ere ez du bihurritu, ez du gurutzatu, ez da bile zer egiten saketik Zabaleta. Hor, eskuinez jo duenean ere, keinu bat egin du orain ere, eskuari heltzen ari zaio Zabaleta, ez da egipa. Nik uste dut etorri bezala euneko unien. Bueno, bortxe da. 14-8. Ezkerrez, errestoan ondo Zabaleta, zer egiten duen Ibar Luzeak, ez du gurutzatu, Zabaleta airez, indarrean,
behartu egin du Ibarluzea, botera jarriko da orain Zabaleta botiboleaz, indarrean ezkerrez jaso egin du Ibarluzea, gero bai boleaz indartzu bipareta, ezin jaso, Ibarluzeak tanto oraingoan Zabaletak 9 eta 14. Horma bizek injertzu jota, Bai, galanta eman dio oraingoan. Bai, Ibarluza ez da onitzteko, Ibarluza galanta eman dio asintu normi. Bai, hor dena ematera joan da, eta azkenean ezin izan du jaso, hor ikusten dugu, boleak da, indartzua bigarren kuadroan. Abiadura handia eman dio, eta bai, eskiaren kontra joan da Ibarluzea. Eskiaren kontra. Bai, arriskoak hartuaz, baina, Bueno, alegin egiten, bada bizbintzat. Bai. Hori izko izuketzen. Hori da. Apur bat alrebestioa da bilela Zabaleta ez da bilera eroso, ba. Beti ondo jokatzei gatxada. Gatxada, hori da, gatxada. 9 eta 14. Ibarluzea irabazten, Zabaleta galtzen. Hortxe, pilota eskuetan duela orain Zabaleta. Ibarluzeari utzi dio. Eta beste sake bat egiteko bertu. Zabaleta, ondik atera beharko du. Orain arte ez du asmatu bat ere saketik, Hor da orain erdi-erditik joan da, bai hartu, eta oraingoan ere ezer ez daukan sakea, eskerrez ondo Ibarluzea, bolea sartuko da Zabaleta. Ibarluzea eskerretik luze, eskergantxo orain bai preso harrapatu du horre Ibarluzea, eta nola gurutzatu duen, 10 eta 14. Berandu sartute pelota hori, oin behize paseiko pelotiko sartu du eskerregi, eta ondo urtotza. Jugada onain jo. Bai, ondo gurutzatu du, egia da hor preso zuela Ibarluzea eta margen handirik etzaukala. Eta Kaiolan orain ikusi dugu elkarri traba egite, baina Kaiolan hori normala da elkarri traba egitea, hor ez da oleko handirik eta. Horren beste egi ez da. Beste tantu bat, jokoan 10 eta 14, eskerrez entregatu orain Zabaletak, Ibarluzea indarrean, Zabaletak eskerrez zabaleratu, eskuinez Ibarluzeak bildu, Zabaleta pilotaren bila doa, eskergantxoa, kanpora kontra gantxara, arriskoak hartu ditu oraingoan Zabaletak, pilotaren bila joan da, erasora joan da, eskergantxoa bigarren kuadroan, baina oraingoan gehitxo gurutzatu du, 15 eta 10. Bai, bi ondo urtotzeta danak ondo urtetik zaila da. Partida ere aurrera doa eta... Gana, pentsabi da fezina dira, ez dira lehenengo mailako profesionalak. Asko pentan da lehenengo mailako profesionalak ikusi jaren morun, inbidala bai, hor maila desberdin jauz. Hortxe da, sakerako Oier Ibarluzea, eskerrez Zabaleta, gora, zerrestu hona izan da, baina koiko koltsoira 16 eta 10. Gerturatu da, 7 eta 11 arte eta 10 eta 14 arte Zabaleta, baina lautantuko errenta izan da, orain arte Ibarluzea izan duen txikiena, hortik gorakoa izan da abantaia. 16 eta 10 orain. Hor da Oier Ibarluzea, sakea luzeegia, beste aukera bat izango du. Urretxuarrak. 16 eta 10 irabazten. Oraindik ere lanean jarraitu behar. Bai, honi nago horre minio ondizio ikusi bultak hartzen. Txeda sakea egin du Ibarluzeak, eskerrez hartuko da Zabaleta, botera eskuinez. Ibarluzea eskerrez, botera hau ere Zabaleta entregatu egin du, bildu. Ibarluzeak eskergantxoa Zabaletak bildu berriz ere. Ibarluzeak orain botera jarriko da Ibarluzea, pilota atzeratu, lanak Zabaletarentzat ondo gurutzatu du. Zabaletik moztu Ibarluzeak aizto jarri, eskerrez ondo Zabaleta defentsan, bolea zindarrean Ibarluzea, botela azterrean ondo Zabaleta, botera jarriko da orain Ibarluzea. Boti boleaz txokoan behartu Ibarluzea Zabaletak, eta orain Zabaletak aukera izango du, hor gurutzatu egin da Ibarluzea, uste du txokoan ustea nahi zuela Zabaletak. Bai, eskutik. Iez egin dio eskutik. Bai, jauzi jago eskutik. 10 eta 17. Gatzen, pelotik gatzen, intente da nien eskutik jauzi jago. Txeen hartzera Ibarluzea, eta txeen hartzera, era berean hortzik ikusten dugu azken tantoa, bai, argi eta garbi ikusten da nola txokoan hilda utzi gure izan duen Zabaletak. Ondo urte malotza.
Bai, engainatu ingo zuen. Bai, ze beste izkumeru zundata. Bai, Kontu dut orduko zulora da hila txapagan erajumun dagoen zan peloti eta izaban harrapeko, bai, horrek etxeko lehenko buenen bida. Asmoa Baiona, baina, gero asmoa on bi eurtzeko, asmatu egin behar da. 17 eta 10. Asmuk ikusti politia da. Bai, adin hauetan gainera arriskoa hartu egin behar dira, eta gero, bueno, pilotariak ere garapen behar du, evoluzionatu egin behar du, eta 16-17 urterekin dena ez da ikasita. Herrike, ikasi egin behar da. Izeten di batzuk, 16-17 urtea, oso ondo egiten dena, baneka bat. Horrek espezialak dira. Lantzean behin ateratzen direneak, alegia. Hor da Ibarluzea zakerako, 17 eta 10. Zake luzea, Eskerre Zabaleta pilotaren bila Ibarluzea, bigarren kuadroan nahi duen egiteko gara txokoan utzi du, oso arroa. Eskerre Zabaletak entregatu, Ibarluzeak beste aukera bat txokoan moztu, luze. Zabaleta defentsan, Ibarluzeak ez du gurutzatu. Eskerre Zabaleta, honek ere gauzandurik ez dio egin, pilotari Eskerre luze Ibarluzea. Eta oraingoan, barruan da, pari egin duen Ibarluzeak. Sekulako erregalo egin dio Zabaletari, nahi zuen egiteko aukera zuen, osta iritsi da. Zabaletaren eskerka da eta bipaleta egiten ahalegin du da, entregatuta zegoen Zabaleta pilotara joateko asmorik ere ez zaukan, eta Ibarluzak txapapega. Zabaleta zarrekun da, Ibarluzea aurrien Parisako ormabizko joto jundan euroko pelotan, aurrien Paraguako testotza itxi gudamen egiten da, ez dago egin behar gudamen morun da, azarre. Bueno, 11 eta 17. Opari orain Ibarluzak Zabaletari kontrako norabidean ere egon dira opariak. Asko harriz izaten da hori Ibarluzea jundan moduna, zerbestik emon balotzain jara eta burun jo kolpi darra hartzeko modu. Bolea Zabalera, naita Zabaletak moztu Ibarluzeak, gero jokaldea egiten alegin du Eskerre Zabalean, Zabaleta hori zaila zen, txapapera bere alegina, 18 eta 11. Deja egiten junda, ez da ezen idea txarra, bai deja egiten junda. Jokaldi zaila da hori, ondo ginezko da, edarra da, polita, txalo mordoa, jasotzeko modukoa. Eta azkenean ez asmatu. Bere buruarekin azerre Zabaleta, hortzik ikusten dugu, Ibarluzeak bildu. Bere buruarekin azerre eta eskuekin besteik konforme da bile. Eskuei batzotze... Etengabe, ez da? Bai, etengabe eta... Bona, bortxe, 18 eta 11. Irabazten Ibarluzea, urretxoarra. Neurketa azken txampan sartuta, baldin eta Ibarluzeak bere lana, orain arte moduan egiten jarraitzen baldin badu. Saketik hau, 19 eta 11 hau ere eramateko modukoa. Bai, hori eramateko modukoa. Nipendento eta apurra dezen gaina minala. Bai, amore manduela uste duzu? Bai, apurra eta amore monda bela. Bueno. 19 eta 11, Oier Ibarluzea irabazten. 19 eta 11, Oier Zabaleta galtzen. Hortxe da, errestuan dagoen mutila. Kezkati pentsakor zalantzati, sakerako. Ibarluzea, Eskerrez luze egin du, Eskerrez ondo eraman du oraingoan Zabaletak. Bolea sartuko da Zabaleta, dominatzera pasatzeko asmoarekin, Eskerrez txokoan luze, Ibarluzeak orain eskuinez sartu beharko da, Zabaleta, airez, Esker gantxoa entregatu egin du, eskuinez Ibarluzea, Esker paletaren bila, Eskerre Zabaleta, pilotaria abiadura eman guran, dominatzera pasatzeko aukera duka. Boti boleaz, bipaleta igarri egin dio Ibarluzeak txokoan dejada gaiztoa da, eta ezin jaso. Dejadak efektuarekin txokoan, Esker paleta ikutzen dutenean, beheranzko bidea hartzen dute sekulako abiadurarekin. Ezin eraman Zabaletak 20 eta 11. Bai, boti bolea ormabizio joitu, kantxin erditzen gatu da peloti eta besti eukeriuki du behagu da benatan naiteko. Ormabizio eta peloti kantxin erditzen gatuako bestiei behagu da naiteko. Garra, bueno, hortxe, 20 eta 11, gertu dauka garaipena. Oier Ibarluzeak, bi tanto baino zaizkio geratzen, 22 iristeko. Nagusi neurketa zidenetik hortxe da Eskerrez, sake egin du, luze, Eskerrez Zabaletak bildu, aire sartuko da Ibarluzea, Esker gantxoa indarrean, Zabalera, Zabaletak bildu eta kendu, orain botera jarriko da
Ibarluzea, luze jokatu du Ibarluzeak, botibolea Zabaletak, nahi duen egiteko aukera, kantxaren erdian Ibarluzeak, txokoan luze moztu du, ezkerrez eraman Zabaletak, txokoan berriz ere ezker paretean luze Ibarluzean, nahi duen egiteko aukera, orain txokoan ahal egin du da, hortxe zegoen Zabaleta zain, entregatu egin du, orain Zabaletak erasora pasatzeko aukera, gurutzatu egin da Zabaleta, eraman egin du pilota, Ibarluzeak nahi duen egiteko aukera, bipareta efektuarekin, orain bai, horra aukerakoa zuen, bigarren kuadroan, ezkerrez efektuarekin, indartzu bipareta pizia, 21-11. Oingoen ondo pelote dute, oso ondo ametu bitzatantu Ibarluzeak eta Harrapauzi. Bueno, 21-11, ari da irabazten Oierri Ibarluzea, neurketa zienetik nagusi 6-1, Txamar eta 2, 14-8, 17-10 eta orain 21-11, alegia, neurketa guztian zehar, abantaia erosoekin, handiekin, aritu da Oierri Ibarluzea, bere azken sake egiteko gertu. Olazar pilotalekuko, pilotazalen txalo artean, badoa azken esprina egitera. Oierri Ibarluzea, ezkerrez, luze, errestoan, barruan da, Zabaleta botera jarriko da Ibarluzea. Ezkerrez, ezkerre pareta jo du lehenengo eta Zabaleratu eginda, bildu egin du Zabaletak. Txokoan orain Ibarluzea, bote lasterrean ezin eraman Zabaletak eta azkenerako garaipena urdin, garaipena urretxora doa, Oierri Ibarluzeak 22, Oier Zabaletak 11, Enrique. Bai, partidu ez da izen ikusteko partidu zatarra, baina ikusi da denpora guztien Zabaleta ez da bere gustora, da bere mailatik bera da bilela pelotan. Klaro, holan da bilenien ez da izaten erreza jokatzea. Ostantzien ondo jokatu gala bitxek, partidu gogorra guizen guztan. Behibili ezeitera, bende hartu dugu zerak urdinek. Baina, bueno, partidu ez da txarrain, alegin egipinitu, alegin egipini dabe eta aldan hain jabe eta zein gotzazua. Bueno, une batetik bestera izango dugu irabazlea gure artean hortxe. Ikusten dugu, gustora, gure ingurura gerturatzen Oierri Ibarluzea, Urretxuar gaztea, hementsa daukagu gurekin. Oier, Gabon eta zorionak. Bai, eskerri asko. Bueno, garaipen edarra lortu duzu, 21-11 Zabaleta mendean hartzea, hori gauza handia da. Bai, azkenen partio oso gorra izan da. Hasieran nik lortu dut takatxo bat itea, eta nik uste hortik lortu dutela partioa aurrera ematea, eta oso guztua gaurko lanakin. Hori da, 6-8 aurreratu zara, eta hortik aurrera beti ere abantaia erosoekin aritu zara, tarterik txikiena lautantukoa izan da, eta horrek beti lasaitasuna ematen du, ez? Bai, azkenen nik argi neukan partioa hasieratik oso fuerte hon nola, ze behar hasiera oso potentek izatitu normalen, da lortu dut, azkenen 6-8koa lortu dut, eta, bueno, gero hortxe onda momentu bat beha aurrera etorriala, eta hortxe pixkat nerviokin naiz, baina azkenen ondo, bukaeran ondo bukaudet, eta ondo guztua. Gustora egindako lanarekin beraz, ez? Bai, oso guztua. Urrengon beste berriz etorri beharko gehanea, eta tope. Zemoz. Ze asmorekin, etorriko zara, Olazar txapelketara? Hemen ia denak ni baino zarra hori eta behintzat jendeek ikusi ia nere maila nolakoan, da, bueno, objektibo honena txapela eramatea izango zen, baina oso zaila dago. Eta, bueno, oso pozik, oingoz. Bueno, gaur ikusi dugu, maila oso ona daukazula, zorionak eta segi gozatzen. Eskerri asko zuei. Bueno, hautsek Oierri Ibarluzearen esanak, partida bikaina jokatuta, orain Izardi patxetan, arnaza apur bat hartuko du, gorputzari buelta emango dio, eta gero, dutxa edarra bat eta gustora itzuliko da Urretxu aldera, eta, bueno, ikusi dugu, Kaiolak zer eman duen, orain ohikoa den legez, binakako partidan jokatuko duten lau pilotariak beroketariketak egiten ari dira, Gerriko Gorriz, Fernandez eta Irazustabarren ariko dira, Igoa eta Kuaiaran Gerriko Urdinez, eta lau pilotari hauek berotzen duten bitartean, guk atzera egin behar dugu denporan, 4 urte hain zuzen ere, eta gaur gaurkoz profesionaletan ari diren
bi pilotariren arteko lehia ikusi behar dugu. Kaiolan aritu zirelako duela 4 urte hementxe bertan. Unai Alberdi Azpeitiarra, promozio mailako finalerdia jokatuko duen Azpeitiar gaztea eta dagoeneko primeran lehiatzen ari den Iker Larrazabal. Gozatu erreportajearekin. Urte berrion, Zaldibarko Olazar pilotelekutik. Bertako torneoko 2 finalak ikusiko ditugu. Urteroko legez, lehen da bizi lauterdian 2 gaztek jokatuko dutena. Iker Larrazabalek eta Unai Alberdik. Txaloak entzun ditu Gipuzkoarrak. Ezkerrez, erantzun hona eman dio Larrazabalek. Txaparen gainean utzi Unaik. Zabaldoren Ikerrek eta bera hasiko da tantoa menderatzen. Luze ezkerrez. Golea indartsua du Mutilonek, oso indartsua. Asko bortxatu du pilotaka da horrekin, bipareta lehen aurkariak egin duenaren antzekoa. Aukera guztia berak zuen bukatzeko eta tanto izango da naiz eta ez duen oso zehatzutzi pilota hori. Bai, Alberdi Zabalea desplazatu ondat da, hildu inja bai justuen, ezin eruen. Alberdik palizatxo hartu ingo tantuen. Pelota bakarrarekin jokatu dituzte orain arteko 4 tantoak. Beste bat ateratzeko asmoa duela ematen du Larrazabalek. Lehen airearen bidea joan da, hori kontuan hartu beharko du orain Larrazabalek sakatzera doanean. Entxara atera. 5 eta 2, eten egin ondoren, Larrazabalen sakea. Ezkerrez jaso Alberdi gona bipareta ezin izan du behar bezala bildu. Hauxe da Mutilonen arma nagusietako bat, bolea. Bolea, bai. Hor frontoien kantxin erdi inguruen eskumiaz behor denporiaz ondo hartzen badu mino moten dugu. Apura aldatu zi jokua, beroiera. 3 eta 7, Unai Alberdik aterako du. Ondo. Ona gantzoa. Bai, honek 17 urteko bino goratxoakoa da bitzenen joku egin dabe. Zakadu ondo, tezkerei ondo junde ikusten dira promesa hona dira. 11 eta 7, erdiak egin ditu Iker Larrazabalek. Olazar torneoko finala ikusten ari gara lauterdian. Sake gaiztoa. Bila doa Larrazabal, gora egin dio, ala ere ondo moldatu da aire sartzeko, eraman, baina aukera guztiak Larrazabalek gero tantoa nahi eran egiteko. Ondo Iker, ondo sakatu, ezkerra ere ona izan da eta hirugarrenean. Bai. Ondo sakatu, ezkerra ondo moztu bero eta ez da erreza holan sakaute, holan Zabalea moztu ezkero. Ba, hildu dina, gero atzera juteko berandu. Aire zarrapatu du Alberdik, baina ez da erresto ona izan. Bigarren aukera izango du orain. Larrazabalek arro, botearen zain Unai. Larrazabal. Berriz ere Airez. Aukerakoa Unairentzat, ezkerrez kantxaren erdian, txokoan utzitakoa. Iritsi Iker. Motibolea. Larrazabal indartsu. Eskubiz orain. Zabaletik Zabalera, eraman Ikerrek, botera jarriko da Unai. Ondo utzitakoa, eraman, Antonek agarria oso. Eta biek izan dituzte aukerak, nork aprobetxatzen duen berea. Eseriko dira, honen ondoren. Nekien kontuek, nekatutatzen dien arnazek hartu zen. 12 eta 14 ez dirudi. Larrazabalek eseri nahi duenik edo zain dago. Arkariak, bai, nik uste zaiz egoela, Alberdik berak eskatzen zuen, baina ikusi du. Ez duela eskatu eta berak berea agortu behar. 16 eta 17. Alberdi. Ezkerrez jaso Larrazabalek.
Aire sartu da, txokoan utzi, Larrazabalek ondo zabaldu indartsu, Olearen aukera ona, luze, berriz ere bolea, Alberdiren erantzuna aparta, 17. Oingoen Larrazabalek itxetentue, egin jauki du, baina asko defenditu Alberdik eta azkenin berak intentu. Pelotazo bat ondo ez da benien joan bestiek, bera haintzen hasi da eta zure Larrazabalek zelako bolei joa ben orbe. Itxeko aukeri bat dukonek, 17 urte da honan pelotan egiten da honak, normalmente ingo du, baina honino eitzen segidu. Atera du Alberdik, erantzun ona ezkerrez Larrazabalek, Alberdik. Botera biak orain, ezkerrez Iker. Unai. Txokoan utzitakoa, iritsira Alberdi. Larrazabalek gainean, suerte pixka batez. Suerte pixka batez, bai. Zaltza ez iruditzen, Enrique, Alberdi pixka bat botera ari dela ez dela aurrera egiten. Bai, apur bat bilurtute, beste partidu batzutan animoa ero gehiago jutitzen da aidea. Gero, erasun, besti erasun alguien ez da arreza juti, besti gemonitutza gehiago. Eta oso eman behar izan du pelotaren gana iristen saiatzeko. Gaur utzen txapi jogala duen Larrazabalek, hartu goin igual, ezko suertit, tanto bat ero bizien asko ikin du. Tanto bakarra aski du Larrazabalek irabazteko, idu beharko lituzke Alberdik markagailuari iraulia emateko. Txaloak Larrazabali. Alberdik eraman, aukerakoa gelditu zaio Ikerri, bipareta egin, harrapatuko aldu, bai, boleaz Larrazabalek, hor bukatuko da. 22 eta 19 irabazitu Iker Larrazabalek, neurketa orekatua, berdindua, gogorra, luzea, eta azkenean ia beti aurretik ibili denak irabazitu, Enrique.
Gabon berriz ere Zaldibartik, Olazar pilotalekutik kontatu dugu Kaiolako lauterdiko partida. Ibar Luzeak 22-11 irabazi dio Zabaletari eta orain binakakoaren berri eman behar dugu. Gerriko Gorriz hariko dira Jorge Fernández, Errioxarra eta Aratze Irazustabarrena, Alegiko semea eta Gerriko Urdinez, Josu Igoa, Etxarri Aranatzekoa eta Javier Kuaiaran Kortesekoa, haure Nafarra. Hortxe ikusten dugu, Leon Castilloak zer erakutsi digun, Urdin horren bestez Lehenzakia, Igoak eta Kuaiaranek egingo dute. Enrique, zer espero behar du neurketa honen bueltan? Bueno, nik uste dut, pelotari, pelotari nagusi, hemen promesa mailan ero etorkizuneko txapelketan ibiltzeko veteranotxu, urti daru izenak. Partidu burrukatu ikustonik. Gorrizek Fernandez estaituntxe hiru urte ban lut erdi barruen. Ero binaka ezin izaten dago finalera hor da bil. Deguel kasi partidu urdinen alde ikustut. Bueno, Bartxe. Aunque danako lan ez da ikusten. Kineli, euneko 60 gorritzen alde inabe. Bai, gaur katedraren kontra zoaz beraz, Bai, nik katedraren kontra ikusten dut aprobat. Bueno, Hortxe, azken beroketariketak egiten lau pilotariak eta neurketa astera doa, pilota partida astera doa, Errestoan, Aratze Irazustabarrena, zakerako Josu Igoa. Hor dira, lau pilotariak, 10 eta 22 minutu, astero legez. Beroketariketak egin ostean astero legez esan bezala, zuzenean Zaldibartik, hortxe da, sake egiteko gertu Igoa. Eskuinez, pilota atzeratu, hor da Aratz Irazustabarrena, Zabaletik kasunetan Igoak ezin asmatu, eta hor ematera joan da. Bai, ematera joan da, bai ez daue frontizien bezartu peloti. Ez bestekon peloti. Bai, Iran, baina iez egin dio, eta azkenean tantoa Gorri bat eta huts. Bueno. Ez da ondo hazi, Ez. Ez da hori, seinale hona, daulako batzuk inezkero gero bilurtu ero. Hor da, Kuairan, Errestoan, Eskuinez, pilota astinduz, kasu honetan Irazustabarrena, Kuairan, hor da, Aratz, eskerrez hartu beharko da, Zazpitxik, Kuairan, Irazustabarrena, ez da gozatutako izan, Zabaletik bildu, egingo du Igoak, botera jarriko da, Fernandez, eskerrez Kuairan, pilota kada oraingoan, Irazustabarrena, botera kasunetan, Igoa Zabaletik, Irazustabarrena, gainera eskerparetaren bila, eskerrez ondo Igoa. Aire sarteko keinua, egindu Fernandezek, baina pasatzen utzi du. Kuairan, eskerrez. Eskuinez bildu, Irazustabarrenak, eskerrez. Kuairan, eskerrez gozatzen ari da, lehen pilotak adauetan, esker gantxoa Igoak, bildu Zabaletik Fernandezek, boleaz txokoan luze Igoak, tantu polita, bana lehen berdinketa binakako partida honetan. Bai, tantu polita, ondo peleuta dute eta ondo ameitute. Bueno, Hortxe. Ikusi dala, oingo izan tantu izan dala pentsetot partiduen espilua. Oraingoaren antzekoak baldin badira aurrengo tanto guztiak, gozatu latza hartu behar du, Enrique. Nik uste dut, ez da lainbestako aldeik egungo. Bana markailuan, Urdinek lehen sakea. Egingo durte, hortxe da. Josu Igoa, Etxarri Aranatzeko gaztea. Abai hartu eta badoa. Sakea egiteko gertu, Eskuinez pilota atzeratu, ezkerrez hartuko da Irazustabarrena,
Guairan. Ze gorputza, ze mutilpuzka, Bai. Eskuinez Irazustabarrena, eskerrez Igoa. Hor da zeiterdian Irazustabarrena. Guairan, zazpitik, eskuinez. Irazustabarrena, zeitik. Esker paretaren bila, Guairan, eskerrez, nahiko egin du, biltzarekin. Pilota sartu egin zaio, gorputza etorri bat zaio. Fernandezek luze txokoan. Eskerrez ezin eraman oraingoan Igoak luze jokatu du kasu horretan Fernandezek bizi eta... Ondo, motza, bizi, motza, eta Igo aurretik etorre da, eta atzela dezendako kasi pelota hobi izan. Atze etorre da, eta oin atropila ginen. Bona, bortxe da, hieta bat, bikote gorri aurretik. Jorge Fernandez, Fuein Maiorko semea, sakia egiteko gertu. Abai hartu. Badoa, sakea esker paretaren bila, esker Sotamanoz ondo Igoa. Irazustabarrena moztu, Igoa botera, pilota gozatu gerria bikain sartuta, pilota sortzira. Zabaletik bildu Irazustabarrena, Guairan eskerrez, lauterdian. Pilota atzeratuz, hor kamararen gainan bikain Irazustabarrena, nahiko egindu. Eskuinez, Igoak atzeratu, orain atzera kargatzen ari da, bikote urdina. Irazustabarrenak eraman, Guairan aurrera egindu, moztu egindu, bientartera, ondo Fernandez atzera eginez eta bere bikoteari lagunduaz, eskerrez Igoa, Fernandez eskerrez, Igoa pilotaren bila ez du gurutzatu, kantxaren erditik pilota atzeratu Fernandezek, Guairan, eskerrez, aspira pilota, eskuinez orain Irazustabarrena, bostean Guairan, pilota kada ona, Zazpitik Irazustabarrena. Berriz ere, Guairan. Aurkariari bizkarra erakusteko asmotan. Dominatuz orain, Kortezeko pilotaria. Eta ezin horrematera joan da Irazustabarrena, baina ez du behar den moduan gozatu, Bina marka joan. Bigarren berdinketa, Bana eta Bina. Guairan ondo ikusten da, eskerra zalande, oingo tantu eta ondo itu, Akostumrutegaz pelota mordo edarra galtzen horrepe, lehenengo tantu bota dugu, gero oine seguru ikusten da. Bueno, Bina markain joan, Bana eta Bina, sake egiteko gertu, Josu Igoa. Errestorako, Aratz Irazustabarrena. Hor da Igoa. Eskuinez Irazustabarrena. Igoa pilotaren bila pasatzen utzi du. Guairan, eskuinez pilota bizi, sortzira, eskuinez Irazustabarrena. Berriz ere eskuinez jarriko da. Guairan, pilotak onak ematen, bizkarra erakusten, dominatzen, une honetan. Herriko urdinez ari den atzelaria, eskerrez orain, esker zein eskuin, pilotak da onak jotzen. Igoa, eskerrez pilota atzeratu, aire sartuko da Fernandez, boleaz. Nahiko egindu, entregatu egindu, nahi duen egiteko aukera, Igoak pilota atzeratu egindu, bizi jokatu du 9. kuadrotik, Irazustabarrenak, eraman, Igoak botera jartzea erabaki du, boleaz orain Fernandez atzeratu egindu, eta bizi jarri, gaizto jarri, Guairan, ezin eraman, pentsa tanto guztian zehar urdinak dominatzaile, eta azkenean tantoak gorri. Gorri inge, ondo inge, peloti, ondo jota eta bastartuta. Utze ez da izen, Guairanena izen da, bastartu jakola, zazpikoa duen, jotoko sasoien bastartu jakola. Bueno, 3 eta 2, Fernandez eta Irazustabarrena aurretik. Hor da, Errioxarra, sake egiteko gertu, 3 eta 2. Bai hartu, pilota gurutzatu, gaizto jarri dio. Guairani, baina gora, ondo sartu du gerria mutila handia izateko, ondo sartu du eskerra, baina gora, 4 eta 2. Sake izan da, 3 metro gehi izan bat, frontizia orduntxo ondo. Esker zein eskuin eman egiten dio, Guairanek. Bai, jehundan urti ditan, ez dago horrek, emoten ez dago fallu. Bestelakoak ditu, bestelako arlotan hobetu beharra dauka. Bestelakoetan kosteteako, galdu ziti kosteteako, Gehiago. Bueno, hortxe da, botera Fernandez pilota atzeratuz. Guairan, Irazustabarrena eskuinez.
Eskerrez hartu beharko da Korteseko atzelaria, bikain, pilotakada bikaina, zeitik erdira, ies egindako Irazu Zabarrenak, ondo abiatu da Kuairan, orain eskuin Sotamanoz sartu da Fernandez, Kuairanek eskatu eta pilota atzeratu bikain, 8 erdira, Irazu Zabarrena eskuinez, pilotaren bila doa igoa pasatzen utzi du, Kuairan berriz ere, bere golpe bizi hori erakutzi guran. 5 erditik, Eskerrez. Zerain Nafarra bolea sartuko da. Fernandez, Eskerrez pilota atzeratu igoak. Irazu Zabarrena, Eskerrez nahiko egin du. Gora, hau ere gora. Bai, ondo sartu du Eskerra, baina goian ies egin dio, 3 eta 4. Ez da, zer jakin gure urrien, atzien bizek edeka esperantzi tantu iteko. Hori, zaila da bizek atzien esperantzi gutia. Alegia, momenture ematen arriskatu egin beharko dutela, uste duzu? Bai, arriskatu beharko dute, ustantzien. Bueno, bortxe da, 3 eta 4, dikote urdina galtzen, baina eurak zakerako Josu Igoa, aire sartuko da Fernandez, Kuairan, nahi duen egiteko aukera, ez du gerria behar den moduan sortu, ala ere bizi, atera zaio pilota eskutik, ondo Irazu Zabarrena nola utzi dion, Kuairanen pilotakada biziari, orain bai gehiago gozatuta pilota ia erreboteko zulora, ondo Irazu Zabarrena defentsa lanean bikainari da lehen tanto hauetan Eskerrez, Kuairan, pilota atzeratu, Irazu Zabarrena eskuinez, 6 erdira Kuairan, gora, hau ere ematera joan da, eta oraingoan ere, frontiza txiki geratu zaio, gora 5 eta 3 gorriak aurretik. Eze besteko peloti barrez, Ematera joan da. Ematera eta kontrola falta. Bai, kontrol falta izan du, eta hortxe ikusten du berrepikapena, 6. kuadroan Eskerrez. Altuera eman dio, gozatu bai, baina lartxo. Eta pilota goiko koltsoira, 5 eta 3, erreke. Orain arte kale gehiago egindakoak baino, Bai, baina bizen ondo ibil da hori, udo barri zen, baina binestako orduko jokuik, kuidan esango dut. Da pelotazuk ederrak, baina, klar, ni pentot gorritzepe, Irazu Zabarrena zelan seguru dan, pentan da latzien entzin llega galduko da horrek. Da bestiek pentan da eure gehiago jota irabaziko zelatzien, haitik atzera ataketan da bizi. Bakoitzak bere estrategia dauka, ez da dudarik. Bere doaien arabera, modu batean edo bestean jokatu beharra dago, eta gero ikusi egin behar, nork asmatzen duen gehien. Bueno, bortxe da, sake egiteko gertu, Jorge Fernandez. Zabalera nahita, behartu egin du Kuairan, ondo moldatu da, eta ero jokaldi egiten egin du da Fernandez, baina ez du asmatu. Oso txarto. Bai, horrez da egite... Horma bizek efektu askotak hunda, beti joitu. Bai. Ez da, allegeu txapa dena. Aldrebez hor. Lehenengo bai, sakea nahita Zabalera Kuairan behartzeko, gero aukera zuen. Pareta efektuarekin, bai, horre jokaldi egita ondo zegoen, aukera zuelako. Ondo, bai, jokaldi txarten ja. Hori da, ez du asmatu. 4 eta 5, utxasko, momentuz. Motorra berotu barik, bibikoteak. Josu Igoa sake egiteko gertu. Hor da, etxarrian anatzeko pilotaria. Irazu Zabarrena eskuinez, pilotaren bila Igoa pasatzen utzi du, Kuairan, eskuinez pilota atzeratu. Irazu Zabarrena. Eskerrez, 5. Kuairan. Eskuinez Irazu Zabarrena, eskerparetaren bila, Kuairan, sartu egin zaio, nahiko egindu, botera jarriko da Fernandez, lautik pilota atzeratu, eta Kuairan behartu bederatzitik, jaso Zabaletik Irazu Zabarrena, ondo eskatu dio, eta nola atzeratu duen gainera eskerparetaren bila, pilotak da bikaina, eskuinez Kuairan, ondo pilotaren bila, Fernandez esker gantxoa bizi, ondo defentsan Igoa, gero eskuin Sotamanoz pilota atzeratu Fernandezek, eskerrez ondo Kuairan, txokoan luze efektuarekin Fernandez, ondo Igoa, defentsan, ondo orain urdinak, bien tartera, Irazu Zabarrenak, iritsi egin da Kuairan, nahiko egin du. 5 Fernandezek, ondo Igoa defentsan, eskerrez Irazu Zabarrena, hau ere ematera joan da eskerrez, pilotak gora, ondo jokatu dute bagorriek, Irazu Zabarrenak utxe egin duen arte. Eskumen katietu olarri bat utzaldo, edik gora alzadu, eta besta deltik Zabalera be, asko egin da kanpora. Bueno,
bana, bina eta bosna. Enrique. Parekotasuna nagusi. Sakea egiteko gertu. Oso ondo Josu Igoa. ikustot iradozta barrena. Ondo ikusten duzu. Bai, seguru demoten pelotia. Igoaren sakea, luze. Ondo orain Irazustabarrena errestoan, Igoak pilota atzeratu, Irazustabarrenak eskuinez. Guairan, lautik, pilota atzeratu, bizi. Nahikoa lan, Irazustabarrenak. Eta ezin, ezkenean eskerrez pilota astitzen ahalegin du da, eramaten ahalegin du da, baina bizi zetorren. Guairanek ematen dionean, eman egiten dio. Bai, emoten fallo ikustuko horrek. Apunte izandeko fallo, ze. Bai, eta horrengoan bizi eman dio eta... Emon da, torre pelotia. Bai, abiadura handian, eta ahalegin du da, Irazustabarrena eusten, eta alba zuen kentzen, eta ez bata ez bestea, 6 eta 5, urdinak aurretik. Igoa, zakerago, abai hartu, eta esker paleta baliatu, Irazustabarrenari garbi atera zaio ondo errestoan, Guairan, bosterdian, eskerrez. Eta atzeratu 8tik, Irazustabarrenak eraman, Guairan. Eta darra ere bizi. 9tik, eraman Irazustabarrenak, Iguarentzat aukera, txokoan luze moztu, Fernandezek eraman. Guairan, 7tik. Orain Fernandez lauan, botera jarriko da pilota atzeratu, Boleaz. Kaso honetan Igoa, Fernandez zabaletik, pilota moztu. Eskerrez Igoa, horre... Estrainoren bat egin dio, hankak ere ez ditu behar den moduan jarri, eta azkenean eko koltsoira zeina. Injagelapen toto zozer, labanka txomate erot antik haiti falle du. Ustantzien garbi urtotza pelotiek. Bueno, zeina. Ezin ba, parekotasun gehiago egon partida honetan. Sakea egiteko gertu, Jorge Fernandez, Errioxarra. 2002koak dira, Fernandez eta Igoa, 2001koa Guairan, eta apur bat nagusiagoa, Irazustabarrena. Airez Igoa botera jarriko da. Fernandez pilota atzeratu, Guairan, eskerrez. Ja, zer egiten duen Irazustabarrenak, 5tik. Eskuinez orain. Guairan, eskerrez. Zelari handia. Irazustabarrena 7. Ondo. Bildu du, kendu ere bai. Guairan, pilotaka da ona, eskerrez. Bikaina. 8an Irazustabarrena. Guairan, aukerakoa, nahi duen egiteko lauterdian pilota atzeratu nahi, eta baita atzeratu ere galantak ematen ari da, Pilotaren bila doa, Igoa darra. Hau da pilotan egin behar dena, lehenengo dominatu, eta gero aukera dagoenean amaitu, eta oraingoan Igoa pilotaren bila joan da, bigarren kuadroan eskerrez hartu da txokoan hilda utzi du, 7 eta 6. Bai, tantu preparau, gerteu ondo Guairan egin jau, Pelota zuk itzelak emon da, entreu da benen gero Igoak amaitu ondo inau, gerteu lehengo. Bai. Pilotaka da pikainak Guairanek, eta gero... Gero bestik amaitu. Bizekin bida, dominau garren amaitu zilik ezerrin bai, Bata dominau eta bestik amaitu ondo. Bona, bortxe da Igoa. Ezken tantoa konfiantza emango dio, dudabarik. Errestuan Irazustabarrena. Botera jarriko da Igoa, pilota atzeratu, Fernandez bolea sartuko da indarrean txokoa. Igoa, Fernandez erasora pasatzeko aukeran esker gantxoa, hor kantxaren erditik, zulua ikusi du zabalean, baina kantxaren erditik egindako esker gantxoak arriskutsuak izaten dira, ondo neurtu behar da, pilota gurutzatzera orduan, eta horrengoan kontrakantxara egin dio iez, 8 eta 6, bikote urdin aurretik. Bai, preso hartutuk du Igoa, baina... Begir onda, buena izan bat etorko zan Igoa. Etzen erreza. Ondo botatako baina erreza etzen da... Erreza ez da kontradizu beganin. Bona, bortxe da. Igoa sakea egiteko gertu. Bitantuko errenta horrein arte izan duen haundien apikote urdinak. Sake arroa, Irazustabarrenak errestuan
Lauan utzi du pilota, hor uste dut ematera joan dela Kuairan, baina ez du behar den moduan gozatu, eskerrez Igoa, Zabaletik Fernandez, pilota bien tartera, Kuairan, eskerrez, ondo utzi dio, eman gainera, Zazpira, eta Irazustabarrenak beko goltsoira, Eskuinez, honek ere Zazpitik baliatu ingura zuen, baina ez du gozatu, 9-6. Honek tantu gitu morun, Kuiranek emoten ibilizko ez da, erreza gausti gorri, oso ondo jokatzen da, Iken da beti holan ez da hola jokatzen. Galantak ematen dizkio, esker zein eskuin, gaur bentsat galantak ematen ari da. Holan nemon goltza beti oingo goizien goltzatik. Bai, hori da. Sozaiki dugu, behin. Horixe pentsatu du nik ere. Hone daukan golpearekin esker zein eskuin. Bai. Horrela, sarri-sarri jokatu ezkero, afizionatu maia txiki iratzen zaio. Beti izaten da, hori, emoten da menak hileikela, da, bueno, oino gazti da, akaso asenta bingo da. Bai, honek dauka ikasten ezten hori, alegia, segurako garrotea. Hori garrotioi bere eskudu gorrek. Horain egin behar du, garrote hori behar den moduan aprobetxatu, ezta? Bai, galdu ez. Naiz de gitxitxoa emon pelota batzui galdu ez. Hori ere ikasi egiten da, noiz eman eta noiz ez, Enrique? Hori ikasi egiten da, bai urtik. Honek urti da, ez ja. Hau gaztetatik hasi izan da... Ez da oso nagusia, 21 urte. Bai, horrek 3 urte lehenengo maila jokatzen daruz. Hor da, sakean Igoa, 9-6. Eskuinez Irazustabarrena. Kuairan, eskerrez. Eskerretik eskerrera, bizi gainera, sekulako pilota. Hau da brillo. Lauan, Kuairan. Eskuinez ere bizi, eskerrez Irazustabarrenak ezin. Zazpitik atzera ari da jokatzen Irazustabarrena. Eta Kuairanek esker zein eskuin eman egiten dio gaurkoan, 10-6. Galantak ematen ari zaio, eta bizi ateratzen zaio eskutik, galdu ere momentuz gutxi galdu du. Bai, momentuz beroi esaituta. Pare bat erregalo izango zituen, baina gehiago ez, Baina esatu lehen, gure barrezen mailabiko txapelketi oso nahi gola. Bueno, akaso asentatzen hasiko zen. Asentatzen, Oino, ez da, berandu, hota bat, ez mutilea. Horainik ez. Eskuinez, Kuairan, Aires Fernandez atzeratu egin behar, ikusite Irazustabarrena lanak dituela, Igoak txokoan utzi du, hor arriskatu egin du, bit erdian Fernandezek, honek ere ja premia ikusten du arriskatzeko, eta aukera izan duenean pipareta efektuarekin egiten ahalegindu da, beheko koltsoiraz 11-6. Zozarrin gu, lehenengo aide sartu datzela dezei laguntzi erren, bai, entrega ditzi. Bai, eta nahi du Fernandezek ere, jokoaren dinamika aldatu, Irazustabarrena sufritzen adira momentuz, eta jokoan sartu, eta beste zerbait egin, urdinak aldrebestu, baina... Kuiran da bile moru, nibilte, sufridu bestatu, bezain egutan da. Gaur bintzat. Ikusgarriari da. Igoa, sakean. Irazustabarrena, arrestuan ondo. Kuairan, 5 erditik. Baina apur bat sartu egin zaio eta ezin izan du horren beste atzeratu. Iez egindako Irazustabarrenak, Igoa botera jarriko da pilota atzeratu, Fernandez boleaz, eskuin sotamanoz, hor traba apur bat egin dio Igoak, ezin izan du gozatu, 12-6. Gorriak nahi eta ezin, momentuz bentsat. Bai, nahi eta ezin. Abiadura gehiagoan ari dira jokatzen Igoa eta Kuairan, eta horri eskerrak tantoak bata bestearen atzetik ari dira lortzen. Abiaduriek pentsatu zarren, asko pentsetan da emino gehiago intzen da. Abiadura da, gaur egun ezinbestekoa. Danien gara. Futbolan, bizikeltan danien. Zenbat eta azkarrago egin gauzak eta biziago, orduan eta bantaia handiagoa. Ezker gantxoa Igoak, txokoa Zabalean motz utzita, iritsi da Fernandez, baina ezin jaso, uste dut aurrelari Arrioxarra ere apur bat nahaztu egin dela, azken tanto. Potentzia izango da gazo, baina... Ezke ikusten dugu atzin, behirupe atzera hasi jokatzen, lehenengo tantuetan parega bizeki bildi atzera jokatzen. Behirupeku da esperantzie, Kuiran egaldingo da bela pentonik. Ez dugu galtzen gaur da horri irabazin bizako gaur. Bono, bortxe da. Sakia egiteko gertu. Josu Igoa, eskuinez.
Eskerrez Irazustabarrena, pilotaren bila Igoa pasatzen utzi du Lauti, Kuairanek atzeratu. 8:30 Irazustabarrena eskuinez, Kuairan, 5. kuadroan. Dominatzaile gaurkoan nagusi, Zaldibarko frontoian Kuairan. Eskerrez ere bizi. Eskerretik eskerra. Baina zelan eman gainera. Hor da Igoak aukerakoa, ez du behar den moduan gurutzatu, iritsi eginda Fernandez, gero moztu ez da nahite egindako izan den. Ez urten itza. Iez egin dio, ez da? Erne orain Fernandez eskargantxoa darra, honek bai, izan duen lehen aukeran aprobetxatu egin du, aurrez Igoak izan du, baina Fernandezek eutze egin dio eta ondoren eskerrez Fernandezen eskargantxoa bikaina 7-13. Behar zuen bikote gorriak tantu bat. Ondo hor Fernandez, ondo joan da eta eskargantxoa ere ona. Txikusten du errepikapena. Bikain gurutzatu du, darrez da norabidea proposa eman da, ezin eskoa Igoarentzat. Holanda gurutzatuzko pelotia, zailago izaten da, zarriten afezin duten da parazten dana, eskerrai jota frontoin erditzen itxe. Jordun izaten da txarra, erregalu ezten dago. 7 eta utxeko partzela lortu du, pikote urdinak, azken tantoren aurretik, Bana, Bina, Bosna, Zeina, gero 13 eta 6 aurretik Igoa eta Kuairan, eta azken tantua Gorri. Fernandez egin du, bikain gurutatuta. Pilota aldaketa orain, denaren premia izango du bikote Gorriak gaur. Bueno. Gustoko pilota aukeratu dute Gorriek, zer egin beharko dute zure ustez Gorriek, neurketa parekatu eta ahal izan eskero 22 iristiko. Nire ustez ez erreza. Papeleta txarra dute? Lehenengo eta behin seguru jokatu, eta gero aurrin tantu ganeka bat amaitu, hori tan horietia ez da erreza, dominetan Kuairan bera eta horre bolea sartu da restoan Igoa, baina ez zaio pilota eskuan ondo sartu, 8-13 saketik tantoa Gorri. Ez da guki konfianza alarri atzelaritzek erreza guki duk, atzelari etorri joan da. Eta bigarren sakea Fernandezek nahita zabalera, hori nahita egindakoa da, hor zerbaiten bila badabil Fernandez. Alegia, Kuairan mugitu gurako du, akaso behar den moduan eskartzeko pilotara. Mugitzen da nien frontetxea barik publikora botaba jenti peloti bai. Beste sake bat, hasi da, Basterrak erreratzen Fernandez. Orain txokora eta eskerrez ezin jaso Kuairanek, 9 eta 13, 3 eta 8ko partzela Gorri. Bueno. Hor da Fernandez. Abai hartu. Sake egiteko gertu. Eskerpaetetik ondo atera da pilota. Kuairanek eraman. Botera jarriko da Fernandez. Pilota atzeratu. Kuairan. 8tik eskerrez. Irazustabarrena. 6tik eskuinez. Kuairan. 6tik eskuinez hau ere. Beste abiadura batekin ateratzen zaio pilota eskutik. Irazustabarrena eusten. Kuairan, eskerparetaren bila, Irazustabarrena 7tik eskuinez, pilotaren bila Igoa orain, aukera du, eskergantxoa bizi, zabalera, ondo Fernandez defentsan, bolea Igoa, orain Fernandez botera jarriko da 4. kuadroan pilota atzeratu, lanak Kuairan entzat, 9. kuadrotik, ondo jaso eta kendu, pilota 5 erdiak. Igoa nahiko behartuta sartu da, barruan, zabaletik Irazustabarrenak eraman, Kuairan, eskerrez. Eskuin sotamanoz Fernandez, botera Igoa. Fernandez pilotaren bila doa, eskergantxoa, ez du gurutzatu. Txokoan luze Igoak, nahiko alan Fernandezek eraman. Eskuin sotamanoz Igoak, orain Kuairanek aukera 4. kuadroan, motz geratu zaio, moztu egin du. Fernandezek pilota atzeratu. Igoa aire sartu da, zabaletik Fernandez, pilota atzeratu. Eta Kuairan behartu nahi.
Zazpitik Korteseko atzelaria, orain ezker gantxoa Fernandezek bizia da, eraman Igoak, Fernandezek aukera, txokoan luze Sotamanoz, laugarren kuadroan Kuairanek pilota atzeratu, pilotaka bikaina ezker paretetik gertu gainera ezkerrez, nahiko egin du Irazustabarrenak, ez, azkenean ez zine eraman, ezkerrez pilota sartu bai, baina ze bizitasunarekin ateratzen zaion, pilota eskutik Kuairani 14-9. Hori nahiko egin jau, hori berbi txatalarra guztetan. Hori mucho esate ditzen, nahiko egin jaute da, hori nobera joti hobio da, hortik eruten ibiltzi binoz. Bai, ezin da. Ezin da. Kuairanek oraingoan ere eman dio galanta ba. Eta gero sorti erdira joan behar, eta bueno, gustora Kuairan, eta orain lau pilotariak atxeen hartzera, ultraoska bat hartu, eta bueno, leruek gelak eta abar. Ikusten dio, gorrezepe tanto batzuk. Lanerako daude. Apur bat animo dide, eukira hor tanto hilari hitzen nien Fernandez da ikusten di apur bat esen gainutu morun, bai oinatzera animoso da biz. Bai, ez da erabakita, neurketa hau, Nundik inora ere ez. Ez. Bueno. Hortxe, gaurko protagonista nagusia momentuz, Kuairan, parte ondiari da jokatzen, Bai, horten ondino bintzat, ondiak da guatzen. Bueno. Atzelariak fin ikusten ditugu, Kuairan gaur, apestegia gaztea ere hartu ikusi genuen, etorri zenean, eta bai. Bueno, atzelari falta dela profesionaletan aipatzen da, bueno, ia sorta duten hauek ere. Sakia egiteko gertu, Josu Igoa. Pilota rotuz, sakia rotuz, aire sartu da Fernandez txokoan Igoak, ezkerrez pilota atzeratu. Fernandezek hortze da sortzitik, ezkerrez Kuairanek nahiko egin du, Irazustabarrena bostetik. Pilota atzeratu eta ezker paretaren bila gainera Kuairan, ezkerrez ondo pilotaren bila, ez Fernandezek pasatzen utzi du Irazustabarrena. Pilotak da honak jotzen orain, ezkerrez Kuairan, bolea sartuko da. Fernandez, ezkerrez, Igoa, txokoan Fernandezek, iritsi egin da Igoa, bipareta, efektuarekin ezkerrez, bikain, bizi atera zaio pilota. Aurrelari Nafarrari txapela kentzeko moduko tantoa, 15 eta 9. Ezkerrez efektuaz, ze ondo joitu normalizek, bueno. Bizi atera zaio pilota eskutik, Hori jugadi inozu, atxada arrapetia, Pelote igartzen da efektu eta bizari boti iten da. Sekulako abiadera hartu du, bai. Usain du ere ez du egin Fernandezek. Hor txokoan utzi du Fernandezek eta bipareta hortxe, ezker paretaren ondoan, bizi baino biziago. Ondotik, jo, ez du. Bikaina, jokaldi bikaina. Mendi ere gustora, ikusten ari denagin. Gaztetan ere protagonista izan dakoa. Pilotan ondo jokatzen zuela, entzun, aritu gara urte askotan. Hor da, Kuairan. Irazustabarrena Eskuinez. 15 eta 9, Kuairan, Eskuinez. Aire sartuko da. Fernandez entregatu egin du, Igoak nahi duen egiteko aukera, bitardian pilota atzeratu. Sortzian Irazustabarrena pilotaren bila doa. Igoa gurutzatu egin du, baina ez gauzondirik egin eta orain bikain zabaletik eman egin dio mosterak orduan Fernandezek. Eta ezin ezer egin Igoak 10 eta 15. Bai, eman da Fernandezek, bigarren peloti hori igula itutza, jota pasau Igoa. Bizi atera zaio honi ere pilota eskutik. Jarritxo onda minio atzaro bajo gizetan peloti. Europenetan da minio abiadura gehiago motza. Bueno, Bartxe, 10 eta 15. Ez dutela Federi galdu bikote gorria osatzen duten pilotariek. Hor da sakia egiteko gertu Jorge Fernández, Fuenmayorko pilotaria, tradizio handia duen herria pilotari dagokionez Berrido Zabalera, eta Berrido lanak Kuairanek ezin utzi, ezin kontrolatu, eta tanto 11 eta 15. Bai, sosa egida bile Fernandez Zabalera zaketan. Fernandezek ondo zagutzen du Kuairan. Bueno. 11 eta 15. Erakustaldea ematen ibiliko da Kuairan, baina hemen partida dago. Bai, partidu nino batea zen beste da kulik. Hor da Jorge Fernández. Orain ezker paretaren bila, ezkerrez Kuairanek ondo utzi dio.
Irazustabarrena bostetik gozatu gabekoa, botera igoa, pilota atzeratu, eta orain lanak Irazustabarrena entzat sartu intzaio pilota sortzitik jaso. Kuairan, nahi duen egiteko aukera, eman dio, Aranta, aire zazpitik, bikaine, Irazustabarrena, berri dure Kuairan, orain ezkerpaletaren bila, pilotak da on hau ere, atzera egin behar, Irazustabarrenak, pilotaren bila igoa, nahi duen egiteko aukera, ez du behar den moduan gurutzatik, jaso, Fernandezek, Kuairan, bostetik, este pilotak da bikain bat, sortzit erditik Irazustabarrenak jaso. Bombardeo latza, jasotzen ari da Irazustabarrena gaurkoan. Airez orain Fernandez, Zabaletik igoa. Fernandez eskerrez, pilota atzeratuz, lanak orain Kuaianek, sortzitik. Zazpiaren kuadrotik atzera gutxitan ikusi du, bikain oraingoan ere, sortzitik zazpira. Hor da Kuairan. Zeitik, horrengoan ez du behar demoduan gozatu, aire sartuko da Fernandez, eskerrez igoak pilota atzeratu, Irazustabarrena sortziaren kuadroan zain, eskuinez igoarentzat aukera, pilotaren bila joan da, pasatzen utzi du Kuairan, bostetik, beste pilotak da bikain bat, ez inoraingoan Irazustabarrenak, eman dizkio kalantak oraingoan ere Kuairanek, tantu bikaina jokatu du 16 eta 11. Bai, motzaz, oingue iguletan sartuko errebotera beha, lehengue aide joda bena errebotera zuen. Eta gero naita eskerpaletaren bile Irazustabarrena atzera bidaltzeko eta bikain jokatutako tantu izan da. Bai. Aitzaiarik ez, gaur gozatzen ari da. Korteseko atzelari gaztea. Bueno. Hor da, Josu Igoa, sake egiteko gertu. Eraman, pilota arrotu eta sake luzea, pilotaren bila txokoan utzi du, entregatu egin du, kontradeja da, iritsi egin da Kuairan. Fernandez, pilota atzeratu, Kuairan behartu egin gura du, aire sartu beharko da. Kanpora, eskerrez jo bai, frontiza harrapatu ere bai, baina kontrakantxara, 12 eta 16. Lartxo izango zan lehenengo zulu, justo eruen da, batza atorritea, zeikoa eruen eskerrei de jota buena itia. Igoari izan dio, eman. Ez ia zigor jolasean, eman. Entregatu egin du Igoak eta gero Fernandez pilota atzeratu eta oso zaila zen hori eramatea. Bueno, nahikoa egin du, baina azkenean nahikoa ez. 12 eta 16. Urdinak aurretik, dominatzen ari dira, baina partida ez dago erabakita. Ez, gitxiari. Fernandez, sake egiteko gertu. 11ak jotzear, Zaldibarren gaude, Olazar txapelketaren 36. Jardunaldian, ekitaldian barkatu eta kosatzen ari gara. Irazustabarrenak eskerrez pilota atzeratu. Hor da, Kuairan, beste pilotak da hon bat. Irazustabarrena zazpiterritik eskerrez, pilotaren bila igoa pasatzen utzi du, Kuairan. Bostetik, orain apurba sartu egin zaio, boleaz Fernandez, Kuairan eskerrez sartuko da, motz geratu zaio. Fernandez, pilota atzeratu, Kuairan behartu uran, hau aile sartu beharko da eskerrez. Entregatu egin du, Fernandezek nahi duen egiteko aukera dauka, pilota atzeratu egin du. Kuairan botera orain, zazpitik. Irazustabarrena, zeiterditik, pilota bildu. Kuairan, motz geratu zaio, baina ere ondo moldatu da. Fernandezek eskerrez indarrean, Igoak eraman. Fernandezek txokoan zuloa ikusi du, eta horren bila joan da, Igoak eraman. Fernandez airez sartzeko asmotan, azkenean atzelariari utzi dio, ni eskerpaletan apurua sartu egin zaio, eta ezin behar den moduan gozatu. Kuairan, botera jarriko da Fernandez, Igoak pasatzen utzi du. Kuairan, bildu eta atzeratu, zazpian, Irazustabarrena pilotaren bila, Igoa ez du behar den moduan gurutzatu, Fernandezek kontrarazoan jokatzeko aukera moztu egin du, eta Kuairan ez da ondo sartu horre, Igoak ez du asmatu gurutzatzerakoan, eta kontrarazoan Fernandezek asmatu du, gero Kuairan ekale egiteko 13 eta 16. Aldatzen ari alda neurketa. Bai, aldatzen ari da. Tantu gogorra inabe, bai, oinguen gorrizek irabazek. Urdinak atxeen hartzera, gorriak ere bai, eta pentsa, 13 eta 6 irabazten joan da bikote urdina, baina orain 13 eta 16 irutantura gerturatu da bikote gorria. Eta orain, Kuairanek ez dauka lehen zuen nagusitasuna, piloteoan. Fernandez gehiago ari da parte hartzen, gehiago ari da sartzen, eta tantu gehiago gorria, azken... Da partidu niño, Jai Cruzezi.
Bai, ez dago... Edo zein egitea zilik kuiran ez etut eta barrez, hiru lautantu galtzi eta ez da bat erraru da. Hiru lautantu galduzko empate. Bueno, bortxe da, Fernandez, zake egiteko gertu, 13-16. Horrelari Arrioxarrak abai hartu eta eskuinez, Zabalera naita laugarrenez. Kuairan, orengoan ondo kontrolatu du. Ezkerrez, Fernandezek atzera. Sortzean Kuairan, ies egindakoa da, baina barruan. Irazustabarrena, pilota da bikaina orain bai, nola sartu duen Gerria pilota atzeratzeko, sortzitik Kuairan. Hau ere bikain Ezkerrez. Irazustabarrena, eskuinez. Kuairan aurrera egin du eta Ezkerrez bikain atzeratu du, pilota da bikaina, bederatzira. Irazustabarrenak eraman, Kuairan, ies egindakoa, ematera joan dau ere. Laugarren kuadrotik eta ez du gozatu. Apur bat pelotik ikere itzanien. 14-16. Errez galdu. Partidu ikusten da, eta gorrezek onino dabilen dominio ibiliko iranek eta onino atzera ataketan abiz. Falleko dauen esperantzi dugu. Pazientzia galtzen ari alda Kuairan. Bueno, ikusiko dugu. 14-16. Kolore urdina zuena, bardintzen ari da. Bardintzen atzera. Sake egin dugu Fernandezek, eskuinez, Ezker Sotamanoz, pilota barruan. Justuan. Irazustabarrenak atzeratu, Ezkerrez, Kuairan, bostetik, atzeratuz, Irazustabarrena, Ezkerrez, Kuairan. Eskuinez, Irazustabarrena. Ezkerrez. Kortezeko atzelaria, Irazustabarrena orain. Pilotaren bilegoa, Ezker gantxoa bikaina, iritsi eginda Fernandez eta kendu. Errematea benetan bikaina izan da Ezker gantxoa. Oso Ezker gantxoa. Baina bikain Fernandez defentsan. Aile bestia. Kuairan, Ezkerrez. Bizi atera zaio pilota eskuti. Irazustabarrenak eutzi, igoa, Ezker gantxoa, barruan da. Fernandez ekendu boleaz txokoan igoak eta ezin iritsi da bai. Irazustabarrena apurba nekatuta, ematera joan da. Nekin kontu gizendi horrek. Beko koltsoira. Aspaldiko partez, tanto urdin. Tanto, aspaldiko partez, tanto urdin. 17 eta 14, ez gara aspertzen ari. Partido polita, bakoitza bere armekin da... Bakoitza bere armekin, bere galdaben egiten da... Hor oso justukoa, igoaren Ezker gantxoa, oso justukoa. Zabaleko txapa ere etzuen aparte. Ero txokoan bolea, Irazustabarrena kantxa kubritzera, txokoa kubritzera joan da, iritsi da bai. Baina ezin, jaso. Partiduko pelotarik onena emoten dabilen nahi, bere jataketan dabiz. Bai. Bera falloko dagoen esperantzia ez dabiz. Hori begatxe izaten da, Ez da arreza izaten ez. Hor da igoa. Sake luzea, luzegia. Beste aukera bat izango du, bigarren aukera bat izango du. 17 eta 14. Igoa eta Kuairan irabazten. Fernandezen eta Irazustabarrenaren kontra, baina ez da hemen ezer erabakita. Endo eta morrero. Kineli egerua. Bildu dira. Bueno, eta rifaren zenbakia da, 2.000 Eskuinez. Irazustabarrena, Ezkerrez igoak pilota atzeratu, sortzian. Irazustabarrena, Ezkerrez igoak, ies egindakoa, oparitxoa, laugarren kuadroan, 15 eta 17. Badatoz Bai, gorriak badatoz, Bai, seguru. Gerturatzen ari dira, Ni ere, gertu egon naiz, rifa irabaztetik, baina urrengo gazterak utzi beharko dugu, Bueno, hortxe da ba, sake egiteko gertu Fernandez. 15 eta 17. Horrein kinila egin beharko bazenuke, gorri edo urdin, Herrike? Oin igul gorri, Hor da, sake egit... Ikusten da aldi ikusi partiduen da...
Zabalera berriz ere Fernandezek ondo utzi du orain arrestoan Kuairanek, ezkerrez Kuairan. Azpitik Irazustabarrena lan handia egiten. Beti ere, Kuairanen pilotakadaen menpe, baina bikain alegiarra bere rol horretan, bere funtzio horretan. Fernandez pilota atzeratu, ezkerrez Kuairan, sartu egin zaio, baina bildu egin du Irazustabarrena. Lauti pilota atzeratu, pilotakada ona da, behartu egin du Kuairan. Bederatzitik, aso. Forteseko atzelariak, hortxe da orain Fernandez, hau ere kargatzen ari da, Kuairan, eskuinez, pilotaren bila, Fernandez eskuin sotamano, luzea, eskerrez igoak bildu. Irazustabarrena, tanto honetan gorriak dominatzaile. Kuairan, zazpitik, iez egindakoa, beko koltsoira. Bigarren zatian gehiago ari da utxe egiten, 16 eta 17. Hor daukakue, pelotak apurba jundin, zegu junda apurba gelditzen hasi nien. Mingitxea egiten dugu batzien, da besti buena eta bedorre galdu. Bueno, hortxe da, gerturatzen ari dela bikote gorria, 16 eta 17. Bai hartu du, Fernandezek. Beste sake ies egin dio, oraingoan ere Zabalera, 5. zen, baina arrisko handiak ez du sakea batere ondo egin. Ies egin dio pilotak, 18 eta 16. Paria. Kantu bat lotu dugu, beste bat galdu baita. Ez dugu ez irabazi. Bi lortu, bat egoak ez da gana eruen. Hori da. Beste bat Kuairan galdu da bena. Bai, estrategia moduan etzen txarra izango, baina oraingoan ez zai ondo atera. 18 eta 16, ez du dago, neurketa, ez du. Josu Igoa, zake egiteko gertu. Boleaz Fernandez, gero Zabaletik, pilota atzeratu egin du, Kuairan entzalanak, ezkerrez, ezin jaso, 17 eta 19. Etzen erreza, 17 eta 18 barkatu. Fernandezek, ez nahu seguru ustot, finala behigoi, zitzala urte bidu. Lauterdi barruan. Iguari berari? Pentota. Finala, semifinala bai. Bai, 2008an. Fernandez txapeldun, Igoa azpi txapeldun. Bai. Hor da, Fernandez. Bolea sartu da, kasunetan Igoa, ondo, eskerrez Fernandezek atzeratu. Eskerrez, eraberean Kuairan, Zabaletik Igoak bildu eta kendu. Irazustabarrena, eskuinez. Eskerrez, Kuairan. Eskuinez Irazustabarrena, neurketa aldatu egin da, partida aldatu egin da. Ba, partida asko aldatu da. Jobek itxi egiten dago goin, pelote egitza, horri beti ziten da, seguru dago bentajia. Bai. Marti Jaire zenbat aldiz ikusten dugun profesionaletan sufritzen lehen erdian, eta gero... Azkenera, bera nagusi. Han beste bat. Beste iesen egindako bat, 18. 18, nork izango 13 eta 6koan, neurketa hau 18an berdinduta ongo zela, bana, bina, bosna, zeina, eta orain 18. Bueno... Eta lehen erdian jaun eta jabe izan baldin bada Kuairan, bigarren erdian... Bigarren erdien falla. Bai, galtzaileari da. Galtzailea. Hor da Fernandez, zake egiteko gertu, Zabalera hauren aita, ez du etxiko naiz eta horrego bankalegin. Bildu egin du Kuairanek, eskerrez Fernandezek atzeratu, Igoa, eskerrez Fernandez behartu guran, Kuairan, eskuinez, eskerrez barkatu, pilota atzeratu, Irazustabarrena bai eskuinez, Kuairan, zeitik, barruan, osta baina barruan, 8tik, Irazustabarrenak eraman. Eskerrez, Kuairan, pilotakada bikaina, eskerretik eskerrera. Eskuinez ondo Irazustabarrena, Kuairan, iez egindako baina barruan gainean da. Fernandezek atzeratu lanak orain Kuairanek, 8tik, hau ere bera. Hori betzan galtzoko peloti, ez dugu. 19 eta 18, gorriak
aurretik 13 galtzen egon ostean, 19 eta 18 aurreratu dira. Bueno, hau ere pilota dela. Bai, hemen ez da, Orain sufritzen deserosok Kuairan bera, ikusten dugu. bai. Lehengu berra lutzen da, Bera dominetan da bere jataketan kontrarizu. Zerbait jakingo zuten. Bai. Fernández, sakera erdi-erdikoa, Kuairan, Eskuinez. Eskerrez Fernández, igoa, arriskatzen, entregatu egin horrengoan Fernández, pilota atzeratuz. Eskerrez Kuairan. Irazustabarrena, Eskerrez, pilota atzeratu. Beste bat. Ja, nahastu egin da Kuairan. Goetin jadegula moten da. Zenbat txalo eskaini dizkio lehen erdian. Bi pilotari ezberdin ematen dute. Bai, lehenengo erdizen ikusi pelotan, eroin ikusi. Ez sinistekoa. Bueno, hortxe, 28. Fernández, Jorge Fernández eta Aratz Irazustabarrena irabazten. Garaipenetik gertu. Oraindik ere bibiltza falta, baina garaipenetik gertu. Eskerrez, errestuan ondo Kuairan. Eskuinez, Irazustabarrena, eskuin sotamanos pilota atzeratu igoak. Zazpitik Irazustabarrenak. Baina ez hartuko da igoa, txokoan behartu egin du, Fernandezek pilota atzeratu, Kuairan, zeitik. Eskerrez, Eskuinez, Aratz. Bolea sartu da orain. Sartu guz. Igoa eta kale egin du 21 eta 18. Partziala da. 16 eta 11 irabazten bikote urdina. 10 eta biko partziala. Lortu du bikote gorriak eta garaipenetik tantu bakar batera Fernández eta Irazustabarrena. Neurketa zidela 50 minutu. Txaloak Fernandezentzat eta baita Irazustabarrenaren ere. Berriz ere Zabalera, etengabe Zabalera ateratzen Fernández errestuan Kuairan. Bostetik Irazustabarrena. Bolea sartuko da, igoa Eskerrez Fernández, pilota atzeratuz. Kuairan entzat lanak, Eskerrez ondo orain. Irazustabarrena, bostetik. Gora egin dio iez. Aukera urdinentzat. 19 eta 21. Pilotaka da ona zen. Baina esker paretean iez egin dio Aratz Irazustabarrenari. Horrepe atzera, jogure atzera, jotien guri ez gora izan. Hortxe ikusten dugu 5. kuadroan. Inmatera joan da, hila da bizi. Gozatu du pilota, baina esker paretean iez egin dio. Hor da igoa, sakea egiteko gertu. Sakea da, Aratzek ondo kontrolatu du. Kuairan, pilota atzeratu bizi eutzi Irazustabarrenak. Igoa sartu egingo da, Eskerrez pilota atzeratu, Fernandezek pasatzen utzi du. Irazustabarrenak Eskuinez, esker paretaren bila. 19 eta 21. Korriak irabazten. Pilotaren bila igoa, esker gantxoa. Zabaletik Fernandezek bildu eta kendu. Kuairan, Eskerrez. Laugarren kuadroan botera, Fernandez pilota atzeratuz, lanak orain Kuairan entzat, Eskerrez. Fernandez pilotaren bila txokoan utzi du, iritsi ingo da igoa, bipareta efektuarekin, iritsi inda Fernandez eta atzeratu. Zazpitik, Kuairan, Eskuinez. Irazustabarrena zeit erditik. Orain pilotaren bila igoa, txokoan utzi du, arra! Josu igoaren esker gantxoa, txokoan bikaina izan da, zuloa zegoen txokoan Zabalera joan da Fernandez, oso atzeratuta Irazustabarrena, eta hilda utzi du Josu igoak bikaina 20 eta 21. Enrique? Bai, horoz, oin behizte oinio partidu Emozioa badauka partidu honek. Bai. Ez zaio falta emozioari, hortxe da, Josu igoa, sake egiteko gertu. Bai hartu eta pilota atzeratu, Arro.
Irazustabarrenak errestuan ondo. Bairan, eskuinez, eskerrez hartuko da Fernandez, boleaz igoa, zain zegoen hor esker paretaren ondoan Fernandez, zeit erdian, Irazustabarrena. Bairan, eskerrez, pilotaka bikaina, sortzira. Irazustabarrenak eskuinez, pilotaren bila igoa, esker gantxoa, barruan da, jaso egin du Fernandezek, igoak txokoan orain luze, eskerrez ondo Fernandez, erasoan igoa orain arriskoak hartuz, Bairan, eskerrez, Irazustabarrenari sartu egin zaio, eta kanpora, hogeita banda. Lehen kuiran ibila galtzen, da Irazustabarrena bebi galditu. Bono. Bile da bizatzen indantu iten da, aurrin ez da amaitzen, da atzen indantu partidu astu egundu da. Batak ero bestik irabaziko du, zagota bana, ja, laster jaingo du, zeinek irabaziko da. Bai, ja azken tantoa izango du. Neurketa honek, ia ordu betera gerturatzen ari gara, orain txaloak, igoarentzat eta Bairanentzat. Hor da azken sake egiteko gertu, etxarrian atzeko pilotaria, ire sartuko da Fernandez pilotaren bila, txokoan da, txapala, bikain jokatutako tantoa izan da ba, sakea bizi, gero boleaz errestoan Fernandez eta pilotaren bila joan da, lehen kuadroan eskerrez goxo utzi du, tantoa egina zuen, baina txapara esker gantxoa eta azkenako garaipena gorri, Fernandezek eta Irazustabarrenak 22 eta 21 hartu dituzte mendean, igoa eta Bairan. Ba, Jolanda, eta lehenengotan Bairan ikuste izan da onena, ero haintzen izan da frontoien, bai gero luzera apurua pelota galdatu dien da zerien. Hobetoz hauste izizte Irazustabarrenak eta da peloteo gehiago inbier da, peloteo gehiago ikera, Kuiranek eta eure galdu da pelota gehiago. Atzenengo tantu eganera, igoak arriskatu zulora tantu diteko eta suerte txarraz txapi jotzata partidu bestaldera. Bueno, berotu latza hartu ostean eta lanerako ia ordubetan aritu ostean irrifartxu, aratz Irazustabarrena, aratz Gabon eta zorionak. Eskerrik asko, bai oso partidu gorra, lana egin beharrekoa, naiz eta nien naiz oso guztu ditu, baina Jorgen lanak egin da nik launtzea eukietenakin, partidu bat edo eta oso guztu etxe. Lehen erdian ikusi dugu Kuairan, horrela jo eskero eskuin zein esker oso gaitza da. Bai, ez, enekin oso kontrario gorra genezkela, Kuairan nola itzanen esan atzelarintzat lan oso zai edie. Era behatzi ingurutik hilo jarren euken, eta saiatzen itzen, hasieran kentzen daula, baina hasieran enu lortzen. Teo guk sakea eta lortzen genunen da gure pelotak inda pixkat min egite genion, baina alare bere pendiente euden gehiena, eta holakotan partidu ezai izatea, baina bueno, lana indata atea dugu. Bai, bigarren zatian, bestelako izan da neurketa, zuek eutze egin duzu hobeto, eurak galtzen hasi dira eta gauzak aldatu egin dira. 13-6kotik, bigarren erdiak ez doia zerikusirik izan. Bai ez, bi zati izan ditu gehienen partiduk ez. Beak hasieran oso komodo, era dominatzen, gu sufritzen altzan ez dela partidu eusten. Jorge beak eutxillo gehien bat, sake hartzezunen da min pixkat ite denun, da hortxe, tantok banaka egin da, hortxe seitzen, baina beti atzetik, eta hoixe, Jorge beak animatzen inun niz, zenien egon oso guztua, eta beak eutxillo gehienen partidu ez, nik azkenen lana indez, baina naiz eta ez oso guztua ditu, bintzat partidu irazita, txea kontentu xeo. Aratz, barkatu, aurkituko dituzu bakaso, gutxiago galtzen duten atzelariak txapelketan aurra egiten duzun neurrian, baina horren beste jotzen dutenak esker zein eskuin asko ez dira egongo, Ez, etortzeko baenekin, lehen kontra joauta gare, eta atzelarintzat, azkenen lan oso zaiek ez. Ni bere pendiente hiltzen itzen gehien bat, altzanen eutxi, kentzen saiatu, eta aukera nunen aprobetxatzen saiatzen itzen, baina ja, eta txispai gabe, ja, enun lortzen mintzat, zea minikiteik, eta bai, egi esan, atzelari onak egongo txapelketan, hemendik aurreare, baina olako inkomodok eta gutxi. Bueno, beste aukera bat izango duzue, beraz, segi lanean, eta zorionak. Hoi da, eskerrik asko. Bueno, hauetxek gaurko protagonistetako baten esanak, eta orain,
agurtzea baino ez zaigu geratzen, Enrique, gaurrekoan ere, ale berdina edarrak ikusi ditugu. Bueno, bi partidu oso ezberdin, lehenengoan Ibarluzeak erraz hartu du mendean Zabaletak, gazten arteko lehia horretan, eta bigarrenen partidan, bueno, lehiak gogorra ikusi dugu, lehen erdian urdinak ikusgarri, eta bigarrenean, gorriek sufritzen jakin izan dute, eta azkenan sari eurek eraman dute. Bai, lehenako partiduen nire utzat, Zabaletak ez dugu, bere maila, ez da, komodo ibili, ez da, ez da, ez dut ikusi, bere mailetek bajutxua jogatu dugu. Binaka barrez, hasi iraneko iran izen da, usa frontoien, da denpora ustien euntzin, japurra pelotak gaiatu dien zegu kendu, tapurra bajatu dienien, besti pogoto eustizitze eta atzenien partidu irabazi. Bueno, gaur ez gara aspertu eta hurrengo asteetan ere ez gara aspertuko, beraz zuekin bat egitea espero dugu, gaur egin dugun moduan hurrengo asteetan eta gu afizionatu mailako pilotaririk onenekin gozatzen jarraitzeko asmoa daukagu. Beste barik, Gabon eta datorren ostegunera arte. Gabon.